Txorioneko ikusentzuleak, ongi etorri, eta egon zaitezte prez, errezeta mundial bat ezagutzeko. Ez da jaione, hartzaldeon. Berdin. Hau da, goi mailako errezetat. Atxokoa, glamuroso bagoa, etxean asko gustatu da, Gusta naiz. Baina geruza txikiagoa, handi egun guntzeko. Atxokoa mundiala izan zen, baina, atxoko bezalako egun batean ez, normalian beti gonbidatzen da, olako zerbait etxean zerbait elegantea, garesti ez da izaz. Makaiagoa. Hau bai dela klasiko handi bat, gaina Solomo pusketa hau, hau bainaki, eskerrik asko, Solomo pusketa hau, hemendik, olako Solomo bat, hau bai dela goi mailako sukaldaritza egiteko osagaia. Hau egin aldugu pil-pil bat ensalada egiteko, nahi dugun honekin, hau txingarretan erreta, zoragarria. Egun baten txorienen ingen du jaione, nola zan, atara ginen eska olako Solomo batetik konfitatu oliotan, eta ero atara genizkion ostoak ero bere atalak, eta ero zeraman azpian txipiroiakin dainako oe bat ero, eta ero olako ospinolio beltz bat, eta... Mundiala. Mundiala. Guk gaur, makaio hau oinarri hartuta ingo du ensalada epel bat. Ensalada epel honek zer emango du. Oinarrian patata batzuk. Patata hauek konfitatu ingo ditu, baina berezi. Ez da izango la patata oliotan konfitatu berakatzakin ero, ez kanelarekin. Kanelarekin konfitatuko dugu, ordu erdi zero patata, emeki, eta gero, ensala montatzen hasten azpian, kanela utz pixka gotako jo gainetik. Olako toke, larrosak, eta holan gaude bakizu, esate dute, kanela ez da gizarbaitetako bali dola, diabetiko entzatuko sona da. Hori, diabetiko entzatuko gora denez, kanela botako dio. Gero, urrengo geruza, pisto bat ingo dugu. Nik hau ensalada etxean egiten du pistoarekin, ero piperrarekin. Kasu honetan ingo dugu pistoarekin. Dorretako, pisto normal bat. Kipula erregosten jarriko dugu, gero piperrak, gero kubiatxoa, gero alberginia, eta bukaeran tomatea, konserbakoa. Dana ondo erregozi, eta bigarren geruza. Eta hirugarrena izango da makaiaua. Ensala asko eta makaia egiten dute egozi, uretan egozi eta listo. Baina nik ospinolio berezi bat egingo diotoni. Ospinolio horrek eramango du pilpila. Horretako, oliotan jarriko dut konfitatzen makaiaua, normal iten duen moduan, berakatz atal pare batekin, eta atara digunen pilpila eta inda duenean, aterako dugu, pilpil bat ingo dugu, eta pilpil horri botako diogu ospina, nahi dugun ospina, modena ospina, esagarda ospina, matzana, zuek ikusi zena, eta horrekin ospin zapore emango digu, eta lehengunetik boilur pixka da zugarratu zaidanez, boilurra ere birrinduko digu. Horrekin onduko dugu gainetik ensalada, eta listo. Nik hau lehen iten nuen, lagun askontako egiten nuenean, honek jogur potek badaude batzuk zapalagoa direnek. Montatzen itun igual, 20 pote holakoa lortu, jun gordetzen, eta iten nuena beko geruzan makaiagoa jartzen nuen, gero pistoa, ero piperra da, gero patata, uste nituen hor, eta ero baskatzero jote ginen, epeldu iten nituen horiek mikroin labean, ero maria bainuan, eta ero balzuarekin, buelta eman, eta geratzen da makaiagoa goian, ospinolioarekin ondo, eta maira. Eta olako egun berezietarako ensala oso gozo bat, eta gomendatzen dizuet egitea, ze erreza da gainera. Hasieran dauka lan pixka bat, baina, ikusiko zuen erreziten dela. Orduan, jarriko ditu patata konfitatzen, horretako zuritu, eta holan pixka borobildu ingo ditut, politxaldera itera, eta jarriko ditut hemen oliba olioarekin eta kanelarekin konfitatzen. Eta gero pisto egiten jungunez. Denbora gehien bi gauza bekera mango diguteta. Orduan, hori esan da. Oliba olio txorta don bat, eta hemen patatak. Bakaiau, te quiero. Ez, esaten zuen. Portugues ez, hori bakaiau. Bakaiau. Eta beti esatu da, bakaiaua juten bazaten jatera Portugalera, zuen hau zapaia prestatu zean, gure aldera gatza desente gutxio kentzen diote, Beraientzako esaten, bakaiaua gazia behar du, gazi puntua. Gaina hortan badakie beraie, gazitze puntu eta beraiena da, Ia gu esain hona dia, portuez. Ez. Bakaiau ez baino euskeraz bakaioa esaten da eta idazten ere, adi omerreko koska edo asuntoa ze bakailao
B-A-K-A-O-A idazten da. Badu bere komeri edo, esan dakoa, B-A-K-A-I-L-A-O-A. Euskaraz bada ez, I-L-L esaten dela, I-N bezala, berdina idazten da, berdina esaten da. Bakaioa, bakailaoa idatzi, baina, euskara beste bada. Hemen galdera luzatu beharko denek, euskara ikasten nahi dien nahi, eta holako gauzak esango, euskara alderrebes ari da. Euskara, bai da, esan dut, eta beste hizkuntzetan nola ote da, eta berdintxu, portugesez bakaiau esaten da, baina baka-L-H-A-U idazten da. Orduan, antzeko azken finen, ingeleraz kod idazten da, C-O-D eta cause esaten da. Frantsesez la morue idazten da, eta esaten da la morue. Hola xe. Horrekin bitxoin frantzesa esan duzuen, nire lagun batekin, frantzesa bera, eta ez da gizzer da, bizitan etorri barzan egun batean, eta ni neon lanean orduan oi hartzunen, eta hor zegoen, ondoan, Leroy Merlin montatu zuen, eta ni asaltzen behar, nun nahi teuzula, Leroy Merlinen ondoan, Leroy Merlin, hola horrezuk eta zer da hori holako superfizian bat, tresna, etxeko, laneako eta brikolaje da, Leroy Merlin, antzeko zehose pasazitzaien adiskide batzoi, iozien abioira, eta, azafata edo pasatu, eta zer, beraien hizkuntzan ezer nahi duzu, eta Heineken, what? Heineken? What? Heineken. Heineken? Berdin. Hor, Nikolakotan, gara ardua. Eta zenba gauzakin, zenba gauzakin, gu esate itxugulak, ingleseko hitzak eta asko hartzitxugulak, eratortzen dira beraiek eta, what? Baina, azken finen, hizkuntzaren xarma hori da, ez? Eta jakinduria ere horretan datzan, bai idatzitakoan edo idazkeran, eta bai ahoskeran, noski. Baina, bakaio gazituarena ere beste jakinduria bada, eta kasu honetan euskal kulturari eta ekonomiari sostengu handi eman izan diona, mendetan atzerantz joan ezkero. Egie da bakaioaren lehortze prozesue edo kontserbatze prozesue ez dela gure, ez dela euskaldunona, gehiago Norvegiako bikingoena dela, jarraian izan zen Islandiarrena, eta, gero euskaldunek hartu zuten prozesu edo sistema hori, baina gatza gehituta. Hobetu inzuten? Hobetu, kasu honetan gatzaren jakinduria mediterraneotik mailegun hartutakoa da, esan behar dena, baina handik hartu eta hemendik hartu euskaldunek berea intzun. Eta egi esan, oso ongi etorri zitzaion, zeren honek, esan genezake, Iberiar penintxulako barnekaldeko batipat, barnekaldeko olako negoziaketatan eta, olako bide handi bat edo ireki zitzaien, ez? Ez hori bakarrik, sistema honekin ere, geroz eta urrunago, arrantza ere geroz eta urrunago eta urrotzetarainokoa egin ahal izan zuten. Eta, horri esker ere, urruneko eta Islandiako bakaioa, gazituta eta ekartzea izan zuen, eta arrantzan lehendariak, eta gazitzen ere lehendariak. Eta makaia hori esker, zenbat gozete, eta patatakin esaten dugu hitz egiten dugu, baina makaia ere bastan zerbait ez etxean eukiteko erraza nahi du esan, denbora luzean zehar, eta eta gero kristautasunak ezarritako nako vigilian ere, baliabide handi bat emantzun, eta horri esker ere, sartu zen txoko gehienetan, Europako txoko gehienetan. Baina tira, gero gazitza gauza bada, baina gezatzea beste gauza bada, eta horretan ere artea behar da. Egia da gaur egungo olako gezatze prozesu batzuk ematen diela, industrian edo ez, horta bideratutako enpresak badaudela, eta ur txorrota da azpin, korrientean esaten dena egiten duela, baina guk etxen nola gezatu bakaio bat, edo badau truko berezirik? Jendiak ez du gezatzen nila inok. Hor, trukoa, bere orduak eta denbora. Azkarreikera, zuk esan duzuna, txorroena eta hori, guk hori egin izan gendun jatetxe batean. Geneukana zan, mendiko urarekin olako iturburu bat, ura betian martxan zegoela, eta makaiagoa sartzen gendun, horrelako ikasi gendun, kaiola batean itxita sartzen, ze bestela kangrejuk dana jaten zuten makaiagoa. Eta katuk, eta euskalo. Ez, kangrejukin. Arrasar, dana. Eta orduan, baina han ura denbora guztian mugimendua zegoenez, egunean momentu, oso denbora ordu gutxitan gezatu egiten zen. Baina bestela etxekoa, etxekoa.
Aditu handienek zer dioten gezatzeko prozesurako lako trukoei dagokienez, 4 eta 6 gradu bitarteko temperatura izatea urak eta gero 8 ordutik aldatzea, bai? 3 hortiken, 3 aldaketa edo 8 ordutik. Eta gero beste truko handi bat ere hemen eskura jartzen duena da bakaioaren tamaina edo kiloa edo pisuaren araberako bikoitza ura izatea. Hori ere bai, baina bueno. Eta ez da berdina tamainaren. Olako solomo batek gehiago beti kontutan izan da makaiagoa moztuta izatea hobena eta azkenean bustanan aldea ero finagoa danez lehenago gezatuko zaigo, solomoak eta gehiago tardatuko dute eta garrantzitsua azala beti. Hori da. Beti, goruntz. Goruntz, gatza gainekoan, bertan geldituko litzatekelako, Orduan, hori. Baina, tira, bakaioa ez da bakarrik jatekoa izan, gure historian, gehiago ere izan da, eta hor, olako inflexio puntu handi bat markatuzuna edo eragintzuna, gure esan genezake 80ko hamarkada inguru hortan, 2000 hasierako hortan izan zen, bakaioa, bakalau, musika estiloa. Hori, ibilbide, bakaioaren ibilbidea bat zegoen. Bai, bat zegoen, egia esan, eta honek gaina Euskal Herrikin zerikusia handi dauk. Bakaioa berez musika estilo hau Valentzian jaiotakoa da. Eta zehazki, zigzag diska dendan, hainbat DJ elkartzen omentzien momentu hartako olako musika edo importatutako musika hori aukeratzeko, eta behin hola bintzat DJ batek, lagun bat omentzun ondoan, eta temazo bat entzuten bakoitzen esaten omentzun, erderat. Esto es bacalao de Bilbao, eta hortiken, aste gutxitara gelditu zen. Horti dator, legunen gaina, honen inguruen da, kuadriako ekin da, ezkenekin, zerat inundi zetore. Horti dator, hau Bilboko bakaioa da, ez? Eta, hortik dator egia esan, eta esan genezake markatu zula. Neretan markatu zun, ezak ez zure gazte denbora bai edo ez, nere adibidez bai. Nik ezautun, horren hasierak ero ezautun. Zuk hasiera? Hasierak ero, gu ja orduan hasi zan entzuten, Bai. Hasi zan entzuten. Eta bertako, ekonomian edo ez dakitze esan nola, baina, hemen bentsat diskoteka ugari zeuden. Eta Gipuzkoako olako bilketa bat indizugu, bai? Gipuzkoan besteak beste zeuden Hernanin John Play, Donostian Q, Irunen Jennifer, Itzela Oiartzunen, Jasberri Zestoan, Txitsarro Deban, Mutrikun Venezia, Desaun Iruran, eta, hoxe, bakalao aroa edo olako bat gertatu zen hamarkada haietan. Ez hori bakarrik. Nik uste beste zehozer ere ekarri zula. Zaizu gogoan daukezun, hemen ETB-bin, kasu hontan, bazen programa bat, esta es mi gente, deiturikoa, hasiera baten Patricia Gaztañagak aurkeztezun, gero Emma Garziak. Gogoratzezea, ez? Entzun da holan baina ikusita ez. Diskoteka hauek eta musika estilo honek ere zerrekarri zuen garai hartan gogoak, bai, dantzatzeko, ez? Eta hauek ziren esan genezake modeloen pare, txikitasunen modeloen pare. Eta goni gogoratzet, eskolan edo instituto garaian, bai, hori gogoa da, bai, hori alako diskotekako gogoaz da, eta esatzen zen. Gogoa zien, igota dantzara gertzen zien plata. Eta kasu hontan, programa hontan, esta es mi gente programan, agertzen zien, noizbenka edo ia egunero edo, pertsonak izan nahi zutenak gogo edo dantzari hauek, eta beraien minututxo ematen zitzaien, hor, zehar baten, musika jartzen zieten, eta dantzetzen agertzen zien, eta esan, bazun xarma programa horrek eta momentu horren zain ere asko egoten ginen, ez? Eta, esan dakoa, historia markatuzun musika. Eta ero puntuak eta bat ematen zidago? Besterik gabe, esaten dena, su minuto de gloria. Hori da, diskotekan batek ikusi eskero, eta ero kontratatu nahi izan ero? Hori hainbesteraino ez dakit, baina, ea, programa hauetan bakoitzak bere bizipena kontatzen zituen, demagun gai bat zeon, eta bakoitzak bizipen hori kontatzen zuen, baina beti izaten zen baten, ni dantzari naiz edo dantzaitea gustatzen zait, eta musika jarri da, bixe. Zer gauza? Bakaiotik hasita. Bakaiotik hasita. Bacalao de Bilbao. Bai. Bacalao de Bilbao, ointxe jarriko dute ni konfitatzen. Bien bitartean patata hemen ja, badabil, plop, soa, kanela usaia ere badatarki gona. Tipula jarri dute erregosten, gatz pixkatekin, horrek harindu ingo digu erregosketa. Eta jarriko duguna da hemen,
oliba olio txorrotada on bat, eta hemen konfitatuko du bakailaua. Pilpila egiteko trukoa, hemen behin baino gehiotan aipatu dut. Espakizu zenbat olio bota ero, beti ondo ateratzen dana mintzat izaten da. Hemen, kilo erdi baldin badaukagu makailau, ero kilo bat baldin badaukagu, litro erdia beti gutxiago. Horrekin, ez dugu estaliko bakailaua guztiz, da buelta eman beharko dio beste aldea egiteko, baina gero pilpila egiteko garaian olioa zaigu sobratuko eta puntuan ondotako zaigu. Horretako garrantzitsua, oliba olio on bat. Ze hor badaude esatu batzuei 0,4 gustatzen zaie, beste batzuei gradu batekin. Ni nasketa gustatzen zaie. Bat eta gradu bateko eta 0,4koa hiru laurden batekoa eta ero laurden bat 0,4. Hoi da zure diluzioa. Bai, beste batzuetan fuertei geratzen. Da, bueno, bakoitzan nahi duena. Berakatzak ez ditu erabiliko, orduan, kolpetxo bat, eta hemen utziko ditu, zaporia emateko, gure olioi. Azkenean nahi duena bakarrik oli hori ondu ero. Beste txorrota eta ematen bai zuen zutirik edo beste. Eskerrik asko. Bueno. Barrura. Martxa. Urre kolorea. Bai, hau bai dela urre likidoa. Zutzak, urre likidoa. Vale. Beira, tartetxo bat, bitxikeria bat kontatzeko? Bakailan inguruan, berakatzan inguruan, olioaren ondo inguruan. Gogoak. Gizakiaren jainkoa izatea jolastearen inguruan. Toma. A ber, bota. Gizaki badauke jainkoa izatea, jolasteko lako ohitura bat izan du, ez? Bai edo bai. Bai. Eta horrek zer ekarri digun? Ondorio ugari eta ekosisteman aldaketa ugari. Adibidetako bat da, olako inbazio edo izurritei aurriteko gizakik eskuen nola sartzen duen hemendik hau hartu eta hor jarri. Honek hemen funtzionatzen baldin badu, hemen zergatik ez? Eta antzeko zer gertatu da barkatu, Mexikoko arrain bat izena duna gambusina edo deitzen zaiona, eltxo arraina da kasu hontan, eta bertako habitatatik atera eta mundu guztira zabaldu do, eltxoen izurriteak edo jeisteko, kalteoik edo gaixotasunak eta ekiditeko. Arrain honek uren urazalean dauden larbak eta arrautza jaten ditu, eltxoen, moskitoen larbak eta arrautza jaten ditu, orduan esan zuen, han funtzionatzen badu esan dakoa, guazen mundu guztira. Eta ze pasatzen den, arrain hau izatez depredatzaia dela. Orduan, beste tokitako habitata edo ekosistema, dinbidan man edo dantzan jarri du, bertako anfibioak depredatuz, bertako arrainak depredatuz, eta horretarako berriz ere gizaki zer indun, ez ez asmatu zigor. Edo zer espero dut. Berriz ere jainkoa izatera jolastu. Eta? Kasu hontan zer sortu duen arrain robot bat. Eta zeiten du arrain robot horrek? Arrain robot hau berez inspirazioa edo inspirazio iturri nondik etorri den eltxo arrain honen habitatean daun lupia beltzatik. Berez, lupia beltzak arrain hau jaten du esan dakoa, gambusina jate, orduan esan du, kasu honetan askatu beharren lupia beltzak beste tokitan edo beste habitatetan ingo du robot bat, eta ea zer pasatzen den, antza emaitza honak eman ditu, tanketan inditue olako froga batzuk, askatu ditue arrain batzuk eta tarten gambusinak esan dakoa. Orduan, robot hauek ere askatu ditu eta gambusinak beste arrainen atzetik joan beharrean edo tankea behatu beharrean induena da asubola esaten dena edo beraien airera joan, bai? Orduan horrekin lortu due neutralizatzea eta beraien depredatzaile sen hori edo pixkat murriztea. Baina ez da hor gelditzen gizakiaren gozea, ez horixe, gehiago nahi du, eta kasu honetan nahi du lupia beltzan usaine lortu eta usaiekin robotak edo beharrean usaiekin kontrolatu. Beste arraioiek? Bai. Eta? Ez da hortan ari dira bain? Momentuz robotakin du, gero beste asmoa da usainarena, bai? Usaina bota, ez da izen likido erabiliko duen, ze kimika erabiliko duen hortarako. Nik hori, ez da berdina, baina zautu dut azkenean, kangrejo amerikanua sartu zuten hemen gure ibaietan, eta horrek egiten duena da, bertan duena dana jan. Horre bai dira depredadoria. Nik horiekin anekdota daukat, Zuatza uartean, sukaldean lan iten nuenean, han Uribarri hori ganboa urtegian, han kangrejoa kolakoa pila daude.
eta guk sukaldea geneukan uretatik 100 metrotara ero. Ba, sukaldean agertzen ziren kangrejo hiek hartu eta janari bila. Zabor arte da juten ziren, eta uretatik atera eta agertzen ziren, da goizetan beti aurkitzen genitun piloa. Bueno, oie, gero, lapikora. Hau lotxagabek. Total. Baratxuri jarri ditu. Balio aldo, bai. Baina baratxurien nola jarri ere, bere koska dauke baldineta nahi badeu lortu hori ez. Usagarri. Bai, gauze zer de, baratxurik bere horretan ez dula usain txarrik edo, baina behin xetutakoan edo moztutakoan usain edo kiratxa, atxa edo txarra bihurtzen du nolako konposatu badauke. Kasu hontan izena duna da azufre glukosidoa. Txarra alda. Latza gizona. Txarra. Horrestaldean nago gai esaten. Txarra, zeizagoa, txarra. Egita, favorez, bai, mesedez, txorienea bildu ITV.eu, idatzi guztue. Zuen uste, zuen aburuz, baratxuriak atxa txarra bihurtzen du edo egiten du? Keba, itxaskorra da, gaina balio du kola moduan erabiltzeko, eta... Atxak? Ez, baratxurik bere osotasunen, nien ez esaten atxa. Ahotik darion, norberak ahotik darion olako usain hori, behin baratxuri ean ondoren oski. Besterik gabe? A ber, fina ez da, fin-fina, baina txarra ez da. Berak atzara, beria. Bueno, behitu. Zuek, demagun, baratxuri ean duzuela oso gustoko duzuelako, baina orain, bilera bat duzuela, edo liga berri batekin zita duzuela, eta nola kendu baratxuri usain hori, zeren eta 24 ordu irauteko edo mantentzeko gai da. Ordun hori ere, kentzea ez da oso erresa, eta hortarako elikagai batzuk edo daudela frogatu da. Tartean, zein da orduan hori zaporei? Nik kenduko nuke, baina, te berdea, sagarra, uraza edo letxua, eta mendafina. Bai, orduan, baratxuri ean ondoren, gero hauek ahoratzea edo, baratxuri usain hori jaisteko olako gaitasuna omen dauki. Hombre, sagarrak bai, garbitu eta itxegoz. Bai, baina mendafina, gehien mendafina omen da. Orduan, infusiotxo bat. Eta jengibrea? Jengibreak ere, ez? Nik esango nizuke baratxurin ondoren jengibrea jan eta... Hori izango zan, hori bai izango zan neasketa holan, Altos Hornos de Bizkaia. Betxu. Azkenean gaur Bilbo inguruan gabiltza, Bacalao de Bilbao, Altos Hornos... Bueno. Ondo goaz. Makaiagoa sartu dut hor, eta bakizue makaiagoa garrantzitsua bere gelatina eta botatzeko eta suabe. Temperatura basuan, nik autokat oin... 19tik 8 ero holandoka gutxi oro era, Ertaini hemen utziko du poliki, eta ero esan dakoa, buelta emango diot eta beste alde ingo du. Aterako dugu, eta ero bere atalak ero atarako izkigu, eta hori erabiliko dugu gero ensalada. Bien bitartean, gure pistoa egiten doa hemen, ja bota izkio pipirrak, kipula ere hor dago, eta injungo naiz kuiatxoa, eta alberginia botatzen. Kuiatxo eta alberginia nik neu behintzat azalda guzti, ez basaizu gustatzen, kendu azala. Ena izartu gortan. Eta batzuk alberginia ez diote botatzen, beste batzuk bai. Norberan aukera. Hori da. Berakatzik ez di bota. Pistoa, botatzen di baita, Zerten, nik ez di bota. Errezeta asko ez di holan, holan izan bera, ez. Aukera, nara, bera, eskura dut. Mugi ezinak, zer behar luke mugi ezina edo zerrez, ez? Azken finen. Atzo gaina luzatu zinen honako galdera bat. Bai. Galdera hau, sagardotegietako menuak mugi ezina behar luke izan, edo zuk aldatuko zenuke, o zer eritzi dudan? Eta, zer eritzia. Hor duke mandikot pentsatzen gizona. Venga, bota bertxua. Hor duke mandikot pentsatzen. Baitur burura joan naiz. Noizti da hau, zeren batzutan izaten da dogma bat, ez? Da hor sinisme bat edo siniskeria bat, eta esaten zu, hau noizti da hau, ez baldin badakizu horren iturria. Lehenengo idatziak erromatar garaia, jongo gara, seguro. Ez. Menu sistema honek 40 urtetxo ditxo. Honako honek bezalatxu. Gura dina orduan. Bueno, nerea gehiago zura baino. Gurea. Bueno, bai, egi esan aurretik askok ezagutuko zenuten bezala, sagardotegietako ohitura zen norberak janaria edo haragia eraman eta bertan kozinatzea, ez? Sagardo dastaketari ematen zitzaiolako bere biziko garrantzi hori, eta sukaldea eta jangela zer esanik ez zituen edo oso txikik izaten ziren. Oan 40 urte, hor taldea elkartea sortu zen, sagardotegi ugari bildu ziren, jangelak handitu zituen, eta horri bidea
ekinez edo, menu sistema hauek edo ematen hasi zien, eta gero sagardote guzik bateratu dintzen. Esan genezake pixkat egonkortu edo uniforme bihurtu zela sistema hori, eta bueno, esan dakoa, bakaio tortilla, bakaioa edo pilpillan edo piperrekin edo, ez, tipula, txuleta eta gazta benbrioa eta intxaurrak. Mugiezina orain daño, egia esan gaur egungo garaietan geroz eta intolerantzi gehiago, geroz eta sukaldaritza zabalagoa, bueno, sagarrotegi asko eta asko bestelako menu proposamen batzuk sartzen hasi die, orduan tenga, gu 40 urtetako ibilbideari amaiera mateko edo ez, norberak nahi du nahintzala. Baina ez diazu, erantzun nire galderai. Nik zerringo nuken? Nire galdera zein zan. Beti berdina mantentzen aldekoa, ero aldatzearen aldekoa? Ni neu, nire burutik eta nire hitzetik, erpinak izatea ez zait asko gustatzen. Boro bilduta, hobe, orduan, eskaintza eta aukera gehiago emateko aldekoa naiz. Bai. Ni menuan aldekoa naiz, gustatzen zait, ze azkenean, sagardotegira zoazenean, egia da hori esaten dizut, ni junan laizela urtean behin, ero 2 urteri behin, ero gutxitan juten naizena. Hombre, izaten bazara, urtean 3-4 aldiz juten zena, eta beti berdina, eta egia da aldaketa txiki batzuk egoten die batetik beste aldaketa txiki batzuk hori bai. Baina hortik batzuk esaten dute, erabat guztiz aldatu menua. Hori ez, baina adibidez, sagardotegin baten, esan demagun lepoaldea edo kogotea esaten dena, edo beste zapoa zerbitzatu izan dituenak, gaizki ikusik izan die batzutan. Bueno, beste eskaintza bada. Ez noa esatea bapaten pintxok zerbitzatzen hastea, baina bueno, beste eskaintza txiki bat edo... Ni gustatzen zaitea hori menuana eta azkenean sagardotegira doaneak badaki zer daukan. Eta hortara doa jende asko baita, ez? Bueno, lehen gehiago osan giroagatik, oin ja gehiago da, boixe menu hori jateatik, baina bueno. Baina beste eskaintza txiki bat, bai. Nahiz kontra, nien ez izango taleo esaten duten egitako, ez, hori sekula, ez hori ez. Iten baute, ondo iruditzen zen. Eta hori batez hori, zuk esan duzuna. Aldaketa txikia badaude, batzuk batez ere makaiagoa, makaiagoa prestatzeko eran. Izaten dute, batzuk txingarretan errate dizute, beste batzuk saltzan ateratzen dute, beste batzuk plantxa. Edo menu eskuragarrigoa, saieskia sartuz, oiaskoa sartuz, orduan, bueno, garaikidek izatea ere ongi da, beti antzinako garaietan. Sagardotegitan ardoa sartu duten hontan, nahi dut esan zu sagardotegira joan, eta ardoa eskatzeko aukera daukazuen hortan, bueno, ja sagardotegian hori, edo zer alda, hain alda ez. Bai, edo zein egin alda. Eta bada beste oitxure bat sagardotegitan ematen dena, eta kontuz, oain proposamen bat duzuentzako aldaketa txiki bat egon dadin, bai? Orduan, ez dakit zeo zer hemen azaltzeko serio jarri behar naiz. Gure pistoa iten nahi gara, kuiatxo gota dio, jarraituko du erregosten, hemen, pike, gero, beste 3-4 minutu, alberginia bertara, hau ere erregosten. Eta beti, komenigarria, botatzen dane osagai berri bat, gatz pixka batxo botatzea, gutxi, eta honen lagundu iten dio, eta azkenean osagai gehiago eta itxuzunez beti gatz gehiago behar da. Orduan, egiten poliki-poliki. Honi aurki buelta emango diot eta beste alde ingo da. Zuk sei, kontu kontari. Bada sagardotegitan ematen den ohiture bat batipat adin jakin bateko jendean edo hortik berakoan. Eta da botea jartzea, ez? Zuk sagardotegin menua jan, eskatu dolorosa edo, eskatu ze ordaintzeko zenbat den, hainbeste buruko, demagun, 25, eta taldean esaten da, jartzen beste 5 euro gehiago edo beste 10 euro gehiago, eta honekin gero, jarraitzeko, ez? Botea. Nola izendatzen duzu zuek botean orkeraman? Edo taldean badaukezuete esorero ofizialik, hau da diruzain ofizialik, edo donadona katona bidez iten duzue, edo... Hore kuadrian ni izaten izan. Benetan, baina zu aurkezten zinelako? Bai, nik botean no gero eta nik hartzen gustatzen, bai, eta jun eskatzera, eta holan badakizu, esan gara galduko, nahi dut esan, zaindut eukingo zaituela kuadriako beti. Botea beti ondo zaindu behar da. Jo, ez da gibaniz esango nizuken. Zenbat alditan desagertu izan da botea zeramana edo ligatu dulako, edo pajarak eman eta etxera aldein dulako, edo... Aurren egin behar dauna, botea bueltatu. Aurreneko kontua. Jumaino lehenago hartu eta kuadria, sentitzen dut, hemen... Kupidok, gezikin jo nau eta...
bueno, no nahi du botea, eta Bai, baina, eta galdu baldin baditzozo kuadrillakoak auskalo nun dauden, eta zu presaka zure ligen atzetik. Bueno, ni sistema bat. Zulasai, kuadrillakoak bilatuko zaituztela. Botea zu Gaur baldin egun badamazu. teknologia daukegun hontan. Bizum. Bizumez. Bueno, hemendiken deialdi bat Euskal Herriko informatiko edo informatikari eta programatzaile guztiri behitu. Zuentzako iradokizun bat. APP bat, tozakua APP-a sortu genezake. Zerenetan hau dagoeneko honako patenten bulegoan aurkeztua dut. Beraz, nerekin batu nahi baldin baduzue, azalpena hoxe da. APP honen erabilerarako edo zeintzuk dien abantaiak. Lehenengo eta behin, algoritmo sistema bidez, kuadrillako nork eramango duen zakua edo botea aukeratuko luke. Horrez dago ez donadonarik edo ez dago betikorik, ez? Batzutan izaten da, ez? Ai, honez errati beti, fidagaitza, honek igual pixkat izaten da beti olako sospetxa mateo. Sospetxa hoik ez altxatzeko eta bare usteko, bueno, sistema honek, berak bakarrik aukeratuko luke nork eramantzakoa. Gehiago, momentu guztin edo in situ esaten dena ikusiko genuke deno kuadrillan zenbateko botea gelditzen den, bai? Ze azken finen gaur egun dena mugikorrakin ordaintzen da, orduan aplikazio horren bidez. Hau da, esaten dena etorkizunari begira, eta etorkizun gertuko etorkizuna, kontuz. Eta ez hori bakarrik onena ligatu indet, zein nuke, nola izaten da WhatsAppen administratzaileak beste administratzaile bat lotu dezakela edo izendatu dezakela, berdin, sistema honek, aplikazio honek izango luke, bueno, nila banoa, algoritmo bidez, besteak aukeratuko luke aplikazioak. Ez daukezu ibilibarrik tabernaz taberna botea edo zaku ezen nor daraman edo urrengoari nori pasa edo abixatzen edo... Ez, dena, momentun, gora teknologia, esan dakoa. Patente eta markan bulegoan jada aurkeztu dut, baina, bueno, zu informatikaria edo programatzaia bazara eta nerekin batu nahiko bazenuke, txorienekin batu nahiko bazenuke Euskaldun guztin mesederako, idatzi txoriena bildu etb.eusera. Zegoin esan duzu, hau Euskaldunena da, Jaione. Horrati ba? Hau, nik gertatu zait, etortzea hemen lagunak, katalanak eta beste atzu madrildarrak eta beraiekin parrandan, eta, karo, beraiek harrituta, nola hori iten gendun da, han beraiek egite dutela bakoitza beretrago ordaindu, eta guk hemen hartu eta jartzen du, baina, bueno, ikerrek kaina hartzen du, eta zuek zuritu hartzen aizat, bueno, berdin da, berdin, gero momentu baten hartuko du, igual, ikerria egongo da holan, eta gu kubatak hartzen da ikerrek hartuko ditu orduan boteginak, baina botea berdina da. Ez du begiratzen batek garestiago ero hartzen duelako ero, eta berai holan harrituta zen da, baina horren tragoa garestiago da. Ez da esageratu izan. Ez, hori da Euskaldunok gurekin daramagun eskuzabaltasuna, ez? Bueno, baitu guaine ideian era da, baina uzekin partekatzet. Oso, ondo. Aberastu altzinen zu, bakarrik. Baina zertarako denok Euskaldun guztik aberastu bagara edo bagintezke denok batera. Informatikari bieldu jesu. Bai, horregatik ba, azken finean. Baina beste, informatikari izan barik, eta... Bueno, hori da, hau da. Aditu alako hausetan. Tesorero edo diruzain aparta zarela eta zure jakinduria ere bertan sartu nahi duzula, grafikoak edo ez dakit dena delakoak sartzeko edo txertatzeko, bai datzi txorina bildu, etb.eus, eta hau ere zure proiektua izan daiteke. Ez da txarra. Una? Nik telefonoakin ordaintzan noin dala gutxi deskurritu dut, eta esan, beti oitxura izan dut, eta mendira eta juten ganean, beti telefonoan, atzeko funtan bitartean 10 euro, beti dirua eraman behar da, espa. Horratik, bai. Beti dirua, ni beti gainien, espa. Baina gero egia da, gertatzen zizuela ez da izer, taxi bat hartu behar duzula, min hartu duzulako, ez dakit nun, atea zara Hernanin, eta ondarremin bukatu duzu, eta etxera joateko, aukera daukazu horrekin ordaintzeko eta... Bueno, hori alde batetik, baina zure borondaten kontra demagun, onako despedida edo ez, bai, ezkongaien olako agur batean, zu ustez, Donostian edo zaude parrandan eta bapaten Andaluzian agertzen zara, beharko hortan nolako mugikorreko dirukudeaketa bat edo izan. Baina, bueno, ez, hori hemen gertatu izan da Euskal Herrien, bat baino gehiago, bai. Baina, bueno, garrantzitsu da eskudiru ere poltsikoan zeozerren amatea batipatu hain martxinguru hontan eta apiril inguru hontan. Zegatik?
Kukua jotzen hasiko delako zigor. Ni beti eramaten dut, eta egia da nik dirua eramaten hasi nintzen ditea. Kukua entzun, hobeto juntzait. Eta geroz eta goizago hasten da kontuz, Bat izango duzu, maiatza, askotan lehenagotik. Bai. Tanila gaina badauzkatolan pinudi batzu kontrolatuta, eta han beti harrapatzen dut, eta inguru horretara juten naizenean, beti espada dirukin, atzean. Normalean 10 eurokoa, sasoi honetan 20koa. Bosteuneko azuk, euskezu? Ez. Horre, badaude? Esan baina badaude? Nik 200 ikusitan hau, eta zuek ez dakit badakizu, baina hori kolorekoa da. Hori ez dut ikusi ni 200. Ni 500koa, bai, esan, ez da izan ordain kaeta joan ginen, da 8.000 euro ikustu zela. Eta 500ko zen, ikustu zen ordan da, ez da, zerra, honekin noa? Eta, 8.000 euro hori galtzeko modu. Bueno. Gare batean 5.000 eurokoa galtzen zen, da, disgustu erra, gaur egon 210koa galdu, eta, ostra. Bai, baina, bueno. 8.000 euro. Bueno, pixkanaka. Patata, jakiteko inda dagoenero konfitatuta daukagun, labanakin. Inungo indarrik ez digu behar. Orduan, hau, inda dagoela ikusten du, itzali ingo dut. Makai hau ere, itzali ingo dut. Eta bakizu, makai hau gero pilpila egiteko ero, garrantzitsua da, epela egotea olioa. Ni oinaziko banitzak hemen pilpila saiatzen iten, enuke ingo. Orduan, itxoin ingo du, eta bien bitartean, piztu haiten, hemen doa, bota izkio barazki guztia, bakarrik tomatea falta zait, tomate saltza bota aldiezu. Eta gero nahi izan ezkero, eskaia, albaka, lako oston batek, beti, beste, ikutu fresko eta berezio bat ematen dio, Probatu. Hemen ingen duen, bebai zein zan, Aragoako piztua eta handik ezana, frijitu barazki guztik, aparte bakoitza frijitu, eta nasketa momentu batean, eta baita zamazkin patatak. Bai, Patata frijitua. Erra. Patata frijitua beti gozoa dira. Baina, nik ez dakit zer kontatu gehiago baukazu, Jaione? Nik? Ai. Bueno, esan oroitzapenetara eraman nau, 2.000 pestako eta 5.000 pestako biletea aipatuta, ez dakit. Zuego gogoratzen duzu ze koloretakoak ziren? Kolorekin? 10.000 pestako urdinen, niko gogoan dauket. Egia da, 10.000. Da horrekin, doitxun hilabeteko kompra edo erosketa egiten zen. Ematen da beti gaudela inguratuta lehen aldian, baina pela saik bai. Baina gaur egun 60 eurokien Jaione, erosketetan janari handa, zer? Astea, ez tozu egiten? Bueno, baldineta. Bai, noski. Baina garaiatan... Baina, pixkat mokofina, mokofina izan gabe ere, baina, pixkat, eta guk hemen dibultzatzen du, kalidadera, junbergara. Aldu neinia mintzat, kalidadera. Aberatzeak ez, baina, izerableak ez da ere, orduan? Baina, bueno, gertatzen zen adibidez, 10.000 pestakoak karteran zen eraman, eta bueno, zen, Prosegur edo lako enpresa baten arduraduna bazine bezala, ez? Zindoazen, alde guztitara behi da, ez galtzeko, edo beldur horrekin, edo ez, 10.000 pesta da mazkit. Eta hemen zen una ingerutxo bat, gorde ongi, eta hemen deabrutxo bat. Zergatik ez haubitu, hasi dirue, hasi biletea, zergatik ez? Ze suertea. Zergatik. Zukolan zen euskan biek, ni konpintxatutan euskan biek. Bai, Eta biak okerra edo bida brutxo. Zetia bat xuria esan, baina nik uste dut nire aingerua diabru baino kerra bazala, eta konpintxatuta zeuden behiak, eta horregatik eramaten ninduen beti... 10.000 pestako guztik asuntzen nituen. 10.000ko galdu. Galdu ez, hasi. Dena, hombre. Etximar bazaio hasi da, bebein hasitakoan ja, joaten da beruntz eta gastatzen. Beti esaten dana, diru haiten da, gordez da, ni horrati sekulen aberatzea izango. Bizi margara da letxe. Bizi hontan launetako gaude, Euskal Herrian oitatik 3 euria egiten du, guazen bizitzen. Hori esaten dizu zure deabrutxoak? Biak batera esaten dira, bata beste alde, baina biak alde batean da, venga, eman egurra, 10.000. Bueno, hori pelikulatan eta izaten da gehienez, edo komikitan olako deabrutxoa eta ingerutxoa azaltzeie, orokorren edo generalen esaten dena, ingerutxoa eskubi alden azaltzen da eta deabrutxoa ezkerralden, eta norberaren barne gatazkak edo barne kezka hoik edo pixkat irudikatzeko sistema da, ez? Baina, bueno, hori azkenen gure kontzientzia da. Gure barruko ahotsa. Ze bakai, oi itxure. Ontxe guaz, jatera. Zer dauzkazu, biak konbintzaute, heldu
Oskain makaia pusketan. Konpintzatuta. Itxoin pixka, baitu. Denbora juten nahi zaigu, Jaione. Bai. Ingo dana makaia atera hemen, utziko dugu epeltzen, eta ja, ordurako piztu egingo zaigu, patatak ere atera egingo ditugu, eta izango da momentu batean pilpila egin, eta horren sala muntatzen azte, bale? Ointxe batuz. Joitu Jaione, zelako atal pusketa derrak. Honekin ostorea bat eroiteko baita holan, makaia ostorea. Bikaina. Bere hortan bakarrik, Una. Bueno, ja, izarrez, bukatze besterik ez egu falta. Pistoa indaukagu, makaia hau ere, listo, honekin nahikoa izango nik uste. Patatak kanpoan, esan dako gero kanela pixka batako dio, eta hemen indu dana da, olio pixkat kendu indiot. Eta nik betiko klasiko handio parkatuko diazue, baina nik pilpila honekin iten du. Ikutu berezia izango du pilpila honek, ospina. Azkenean, gure ospina olioa, ensalada honen hau izango da. Oizer. Zenba bota behar zaio? Pixkat. 6-8 txurs. Normalean ospina olio baten neurria, bakizu izaten diela 3 olionak eta bat ospinana. Eta hau, magia bidez, orain, txak, loditzen jungo da, eta behin hartzen duenean, olio bestea jungo nahi botatzen. Hor, telebistan beste alden da honezin kimikarik edo, olako zientifikoak esango lizuke, hori ez da inungo magia, hori emultsio bat da. Bai, hori da, emultsio, egonkor bat. Maioneza bezala, egonkorra zer lortzen du, ospinoli bat berez, emulsio ez egonkorra da, azkenean olio eta ospina naztitu zenean, gero, hasieran emulsio bat dago, eta egiten duena da, ospina bera joaten da, eta olioa gora. Baina hemen, gelatina eta daukagunen makaia guana, horrek lortzen du, izatea egonkorra. Eta maioneza batean, arrautzaren proteinak egiten du, egonkorra izatea, emulsio hori. Zenbat ikasten duen txorienen, Bueno, hemen ja, loditzen doala, orduan noin bai jungo badala, olia botatzen, gozeri bai. Bai. Ordu eta magia bateko. Pero magia bat antzatzeko gehiago, Jaione. Ostras, oain hori esan da. Bakizu zertarako balio izan zigun bakaioak ere bai gure garaien? Zertako? Ingelesa geure ganatzeko. Azken finean, hauekin olako abesti ugari ere sartu zien, ez? Eta, bueno... Ikasi genuen inglesa honekin. Bai, beste abestikin, noski aurreko Beatles eta guzti hauek, ez ditu utziko alde batera, musika hundien zuen, baina, bueno, gure garaiko esan genezake, ez? Zaudela hor goizeko ordu txikitan eta bapaten hasten da hor goitik. Bitu, lehen diskoteka aipatu dituzula, hor, ni bizi naizen inguru hortan, sekulen izan, baina famatuena non-stop. Hori izan zen, bueno, garai hortan uste dut, famatu oso, eta kanpotik jende asko etortzen zala, eta hori, sekula, giro hori eta nintzen oso salean. Ni bauket hor estribillo bat, dotrine bezala geldituen, aizu kontatzea? Kanela pixka, patata eta ero kanala. Gatz pixka bat, ze patatari ez dio bota. Eta asko gogoratuko duzu, adintxuko zatenak. Zen, since 1992, there is a clock which is making history. 7 years later, in 1999, is still kicking. Pon aire! Gogoratzen? Hori nire bikotea asko uste hori. Bai, balak izin da, bai. Eta salto kasi berzan. Txumba. Baina ingelesa ditu, ez dakiz esan nahi du baina hortxen galditu zen. Eta osorik, eta ondo dago esan da, holan zen. Hori zatu zuena? Bai, since 1992. Ez dakit, nik ez dakit ez. There is a club making history. Gozate gizan tokian, mesedes. Bueno, hor, pistoa, ero piperradarekin ere oso gozo geratzen den sala dau, Nahi duzuena. Gure bakai hau, zoragarri honen, atal batzuk, ero, nola, ostoak, nola ditugu nien? Erderaz laska. Bai, eskatak. Bai. Baina, tamaina ontakuak. Eta, hau, gogoratu ensalada epela dala, Orduan ensalada hau epelatara. Eta oin, pilpila eta listo. Boilur pixka bat gainetik, ero boilurra hemen bertan bota alda, ero nahi zuena. Eta maira, kombinazioa benetan mundiala dago, Eta hau menu berezitarako ere iradokizun
politxi izan datxeke. Bai, no, oso berezi. Aste burutakot. Aste burako, lan, Bai, behitu, pankekekin hasi eguna, eta horrelako errezeta batekin bukatu. 2.0. Hemen daukazu gure bakaia hau ensalada epela, bere pilpil ospil olioarekin. Bueno, jarraibide egokirik entsalada bilateko? Han. Aukeran ogiakin hobeto. Baina hori, a ber, 3 geruzak hartzea, ahal bada, bai. Eta kanela? Bera bakarri dator. Bai? Ea ba. Ona. Kutu berezi ematen dira. Bikaina. Benetan. Egun berezitako, Baina zure etxen egun guztik ez die berezik. Eta zuenetan? Euskalo. Baina entsalada hau eintzazue. Berezi ere ez berezi, eintzazue eta bihar torri gurera. Arratzalde hona pasata. Muxu erraldoi bat. Agur, hondizan.